Kaixo ikasle, zer moduz? Bueno, oraintxe, matematikako 8. gaian, geometrian, landuko ditugun lehendabiziko kontzeptuak azalduko dizkizuet. Lehendabizikoa zuzena izango da. Zuzen bat izango litzateke puntu pila bat margotzen baldin baditugu bata bestearen ondoan eta norabide berean, hau da, ez bakoitza punta batean, baizik eta bata bestearen ondoan, infinitu puntu lotuz gero, horrelako zuzen bat sortuko litzateke. Beraz, zuzenaren definizioa, matematikako 134. orrialdean duzuen bezala, norabide berean eta elkarren ondoan jarrita dauden infinitu puntuz osatutako horrelako lerroa da. Bai, ulertu da? Bueno, bigarren kontzeptua zuzen erdia da. Zuzen batean, puntu batekin zuzena bi atal berdinetan banatzen baldin badugu, orduan zuzen horretako erdi bakoitza zuzen erdia deituko da. Beraz, zuzen erdia puntu batetik aurrera dauden puntu guztiak, bai, osatzen duten lerroa izango litzateke. Horrelako zerbait. Beraz, zuzen oso bat bi atal berdinetan banatzen badugu, bakoitzari zuzen erdia deituko diogu. Eta azkenik, zuzenkia. Zuzenkia izango da, zuzen baten barnean bi puntu jartzen baditugu, beraien artean dagoen distantzia edo atalari, hau da, zuzenkiari, esango dio. Beraz, hau borratzen badugu eta hau borratzen badugu, zuzenkia izango dugu. Zein da hiru kontzeptu hauetatik luzeena? Hau da, atalik luzeena adierazten duena? Zuzena, infinitu puntu dituelako. Hemendik aurrera jarraituko bagenu, edo hemendik aurrera, kasu honetan nire arbelean ez dira sartzen. Baina jarraituko bagenu, infinitora ailegatuko ginateke. Hau da, beti aurrera egin eta beti luzeagoa izango litzateke marra. Zuzen erdiak berriz, zuzenaren distantziaren erdia du, naiz eta infinitoa den ere aldeetako batetan. Alde honetan ez dago, baina honetan bai. Zuzenkia berriz, motzena da. Bi puntuen arteko distantzia hartzen duelako bakarrik. Eta naiz eta bi puntu horiek oso urruti egon bata bestearen gandik, zuzena eta zuzen erdia baino luzeagoa izango da. Bueno, orain gure bigarren kontzeptua. Kasu honetan, zuzenen arteko posizioak azalduko dizkizuet. Lehendabiziko posizioa. Bi zuzen paraleloak direnean. Zer esan nahi du paraleloak? Ez direla inoiz elkartuko. Eta bi puntu hauen artean dagoen distantzia, bi puntu hauen artean dagoenaren berdina izango da. Hemen demagun 5 zentimetro daudela, hemen ere 5 zentimetro egongo dira. Eta hemendik 5 kilometrora marra hauek jarraituko bagenitu ere, 5 zentimetroko neurria egongo zen bi marren artean. Beraz, inoiz elkartzen ez diren bi zuzenei, zuzen paraleloak direla esango dugu. Beraz, ez dira inoiz ebakituko. Hau da, ez dira inoiz gurutzatuko. Berriz, bi zuzen gurutzatzen badira, orduan ebakitzaileak direla esango dugu. Bi zuzen hauek adibidez, puntu hontan ebakitzen dira. Beraz, esan dezakegu, ebakitzaileak direla. Beraz,
liburuko definizioan esaten den bezala, bi zuzen hauek puntu bat dute amankomunean. Bai? Ebakitzaileak badira, badakizu zer esan nahi duen? Ebaki moztu esan nahi du. Beraz, ebakitzaile elkar mozten dutela. Batak bestea mozten du. Bai? Eta badago ere zuzen ebakitzaile mota oso berezi bat. Kasu honetan, bi zuzen hauek, angelu hauek eratzen dituzte. Hemen angelu txiki hau, hemen asko zabalagoa den angelu hau, baina badago kasu oso berezi bat, non bi zuzenek lau angelu berdin osatzen dituzten. Beraz, bi zuzen ebakitzaileek sortzen dituzten lau angeluak berdinak baldin badira, horrek esan nahi du, zuzen horiek perpendikularrak direla. Perpendikularrak badira, har dezakegu kuaderno bat esate baterako, eta edozein kuaderno edo bestelako, adibidez, argazki marko baten iskinak sartuko zaizkigu, bai hemen, zehatz mehatz aldeekin kointzidituz, bai hemen, eta bai hemen. Ikusten duzuen bezala, bi lerro hauek perpendikularrak dira. Eta angelu guztiak berdinak dira, zabalera berdina dute, bai? Hau honen berdina da, hau honen berdina eta hau honen berdina. Bueno, espero dut ulertu izana. Errepaso txiki bat egingo du. Ze zuzenki eta zuzen erdi mota daude, zuzena. Infinitoa da. Zuzen erdia. Puntu batetik aurrera doan zuzena da. Beste alde hontan ezer ez dagoelarik. Eta berri zuzenkia bi puntuen artean dago. Bi puntuen arteko zuzen baten zatia da. Bai? Eta zuzenen posizioen arteko desberdintasuna aztertzen badugu, paraleloak, hau da, elkartuko ez direnak, elkar ebakitzaileak, amankomuneko puntu bat dutenak, eta perpendikularrak. Lau angeluak, bai, ebakitzaileak direnean, lau angeluak berdinak sortzen badira, perpendikularrak izango da. Bueno, espero dut ulertu izana. Muixu bat eta hurrengora arte, agur.